dakite goa izia jota neolako jo, mendia gutia, pentsatu nun. Ni ez nahi zozo zalia, baina goizartan, haren desigua izan du nun. Motxila txiki bat atu nun kantinpula eta baiketakoakin. Eta abitu nintzen. Ibilin ibiliz, sartu nintzen mendiko bidian. Eta bide txurra aurkitu nun. Eta hasi nintzen, pixkanaka pixkanaka goraka. Txipitxapa, txipitxapa, txipitxapa. Eta gorakan joan bezala, bide txurrare estutzen izan. Baina ni, nire eoskorrien antxe nijuan. Txipitxapa, txipitxapa. Nio, nekatzen ea hasi nintzen, baino tonturra ikusten nun, eta ne burua izan nion. Gaur, tonturra nion iritsiko baiz. Alaxe, segin duna horrea. Alda pangola, dota gorago. Ta ordu da bide istuagoa. Ja momentu batian, bidearen istu bakarrik ez, larri de jarri nintzen, ze alde batien, paretan agan. Eta beste aldean, amilde gila. Nio, pentsatu nuen, hemen broma gutxi. Eta segin duna horrea. Txipitxapa, txipitxapa. Eta goitik bera, beste lagun bat bazetorren. Larretzen hasi nintzen. Negurua izaten nion. Iba, nunkaitu behar lote deu bituk. Hemen persona bakarrentzako da hon leku eta. Nik aurra segikoet. Eta daxe seginu. Txipitxapa, txipitxapa. Eta lako batia, goitik bera zetorna, tandi aurrez aurre gehiatu dinan. Pak! Eta zen nion. Ara, ia zu lekua, aurrena ni iritsi naiz da. Eta goitik bera zetorrenak esan zuen. Aiztu! Aurrena ni iritsi naiz, beraz, zuk utzi beharko diazun pasatzen. Ez, aurrena nik esan dizut, eta zuk utzi beharko diazun nahi pasatzen. Ezet, zuk utzi beharko diazun. Ezet, zuk usteko. Ezet, baiet, zuk uste zuen posibilidada egoera xelerre hartan, paneta eta milte egitea beste egitzen leku hartan, gure eoskorrai eusteatikan, azarretu ginela. Igila burrukan hasi ginean. Eta orduan, ara, zer esan nion. Ez para uzu usten pasatzen, behin beste bat egin dinona egingo dizut. Eta goitik berazetorrena, bene larritasun guztiakin, jata paretai itxatxita jarri zen, nik zen nola arraio lortu zuen, baina antxegiatu zen, lapa bat bezala xe. Eta orduan nik, arro, bideartatik pasen ditu. Urruti gatu nintzenean, han bertan gertu zanarek, galdetu zian. Aizu, ta zer egin zen ilun ba beste lagunari? Eta nik erantzun ilun. Ara, berak utzi atzian ez pasatzen, nik utzi behar izan du nilona pasatzen. Eta alabatzen edo ez pasan, sarda dira kara batzen, eta atera dira zure herriko plazan.